Elburua ez da bakarrik Wikipedia berastea, elburua da ere kompetentzia digital batzuk eskuratzea, eta ari gara egiratzen ideia hau batez ere batxilerkora. Wikipedian editatzen ez da bakarrik ikasten ikasi bat duzun gainari buruz, bai? Bat tokatuz bat zaitzu dezakit, nire petunari buruz partikulo bat, petunari buruz ikasten duzu. Baina baita ere ikasten da elkarlana, ikasten da kompetentzia digital bat dela nola funtzionatzen duen publikazio sistema batek. Ikasten duzu zerbait nahiko interesgarria eta da idazten, bai? Eta zertzen nahiko interesgarria galtzen ari den ohitura bat ematen du, hau da idazten modu formal batean. Eta nire ustez interesgarriena eta da iturriak ezagutzen. Zeintzuk diren iturriak, zer den libre, zer ez den libre, zergatik hau jarri dezakean eta beste egoez. Ikasle asko egin dute irudian, nortu bat duzu eta Googleen. Baina nor den egia, hori nola jakin dezake, zer den librea zer ez, eta horrek ematen du da kompetentzia digital bat, garrantzitsua 21. mendeako. Eta basako ki hori da egiten ari garen, ba, alfabetizazio bat Wikipediak nola funtzionatzen duen, Wikiek nola funtzionatzen duten, lizentzia libreak zer diren, eduki libreak zer diren, eta bueno, ba, ikasle eta baita ere irakasleek, zer askotan bat dudan daude horrelako gauzekin, ba, bueno, irakasten dira pixkat ikasten eta guztion artean, ba, oso behanean,